txapetan agertzen ezen lurralde batean hiru dimenezko biztan lehen aizenez lurrazpiko mundutan bidaiatzen oikutan nagoenez ahotzen uartetan natibo iparreti Palestina herriarekiko elkartasunez eta hori, ez dago beste biderik lana eta borroka. Agiririk nahi, ez baitu beharrik, ene geografia. Eskuan bizitzen, ikuta dagoen mundu honetan, abetzari gabeko, esparru zabala atlas guztietatik kanporatuen elkarte isila hizkuntz askotariko oiana mende baletik ekira ta herriz herri doa ta doinu ugari du eta ez da lotxatzen ene geografia eta handi horna inongoen ere nu taleku guztietan.